Gaueko 11:27 bederatzi tanto besterik ez dira jokatu, Agirrek eta Alberdik Gernikako Santana pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako A multzoko bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokan. Gogora ezagun, aurrekoan, batetik Asier Agirrek galdu egin zuela Julen Egigurenen aurka Iruñeko Nafarroaren pilotalekuan 22 eta 16, 22 eta 15 galdu zuen Alberdik Rekalderen aurka Azkoitiako Gurea pilotalekuan, beraz bientzat oso norgehiagoka garrantzitsua zen, gaur Gernikan jokatu beharrekoa, irabazi beharrekoa, ia bai ala bai, eta Alberdirentzat izan da garaipena, baina modu krudelean, gertatu daiteke modurik krudelenean, izan ere, 6 eta 3 zioa zela Asier Agirrek eskuin besazpian zuntza ustura edo orain ikusi beharko da, ea medikuek zer dioten, baina ez du jarraitzerik izan, eta honek sailkapena noski nahiko garbi uzten du, ezinezko ikusten dut behintzat Agirrek txapelketan jarraitu ahal izatea, beraz 4tik 3 jaitsiko litzakea multzoko pilotari horien kopurua, Alberdi Egiguren eta Rekalderen artean jokatuko litzake hori, Rekaldek eta Egigurenek igandean jokatu behar dute, elkarteen aurka Gasteizen, eta horren arabera ikusiko da ea, batetik Rekaldek irabazten badu, jada final erdietan izango litzateke Dimako aurrelaria, eta Egigurenek irabazten badu berriz, dena airean legoke, naiz eta Rekaldek dena bide honetan badoa behintzat, Agirreren aurka ez luke jokatu beharko, beraz Rekalderi partida hori 22 eta huts irabazita emango litzaioke teoria mailan. Egia da, pixka bat partidan jokatu den horren analisia egin da, eta Agirre oso ongi jokatzen hasi da. Pilota ia guztiak Alberdiri oinetara jokatzen, intentzioarekin jotako pilotakadak izan dira, defentsan ere fin ikusi dugu, eta Alberdi erritmoari eutsiz pilotaren bat edo beste galdu du, baina batez ere aipagarria izan da Agirrek nola bilatu duen behin eta berriz Alberdiren ezker hori, ez? Efektoarekin, eskuinez ere ezker horma bilatu du, Alberdik ezkerrez jokazezan, eta horretan ongi ari zen, baina esan bezala zori gaiztoko une hori gertatu den arte, hortxe amaitu baita norgehiagoka, 6 eta 3 zioa zela, honen bestez 22 eta 6 emango litzaioke garaipena Unai Alberdiri, eta aipatu dugun moduan, ziur aski Asier Agirrek agur esan dio txapelketari, eta ikusiko du, udarako errekuperatzen den, austura baldin badu behintzat ez baita erraza izango, hemendik animo handienak Asier Agirreri, egia esan bere profesionaletako ibilbidea gurutze bide handi xamarra izan da historikoki 2015 urtean debuta egin zuenetik, lesioz beteta, lesio zerrenda luzea badu, Agirrek zoritxarrez, eta gaur beste bat izan da, ez da pilotazaleari eta pilotariari berari ere gorputzaldi honena geratzeko unea izaten inolako zalantzari gabe. Honen bestez, gogoratu, Alberdik 22, Agirrek 6, Gernikan, berez 6 eta 3 Agirre aurretik zela.